Bai, bueno, ipuin bat da, animaliak ere ipuin bat da. Aurrentzako ipuin bat. Eta guain hau, zu nun sentitzen zara komodoago edo, jon eukiz nun dago beto? Enuke ora, nola esan, liburu kontzeptu bat bakarrikan nahi batuko. Nik esango nuke erosoen haur eta gazte literatura nagoela. Horrein arteko hiru liburuak hor sartu dira, ez. Egia da, hiru liburuak haien artean ez dutela zer ikusirik. Hemen azkenetan hori fantasia pixka bat badago. Eta animaliakerian ipuin artean neko liburentxua zan eta nire fantasia pixka bat sartu duen, baina egia esan da, enuk esango